Kaixo lagunok, bideo tutorial honetan ikusiko dugu mapa interaktibo bat nola sortzen den. Horretarako, Driveen barruan Google kalkulu horri bat sortzen dugu. Hau sortuko digu, berria. Nik badauzkat hemen datu batzuk eta itxatxe egingo ditut. Lehenik hartuta ditudanak. Eta begiratu zer jarri dudan. Datu hauek ez dira benetazkoak, nik asmatu ditut. Herrialdea beltzez, eta gero bizi itxaropena. Ezkerraldean Espainia, Alemania, Frantzia, zuek nahi dituzuen guztiak jarri ditzakezue, eta aldamenean zenbaki bat. Kasu honetan, nik asmatu dut, Espainian adibidez, 75 urte gutxi gora bera, bizitzen direla Alemanian, kasu honetan Errusia ez da egia, baina ikusiko dugu nola agertzen den. Orduan gure helburua da mapa interaktibo bat sortzea. Horretarako, hauek biak aukeratzen ditugu, ondo aukeratu, bai? Eta txertaturi ematen diogu. Honen barruan, diagrama. Eta ikusiko duzuenez, oraintxe bertan, diagrama bat, grafikoa sortzen dit, guk ez dugu hau nahi. Horretarako, diagrama motara joaten gara, eta beheraka goaz. Beheraka, ikusten duzuenez, grafiko pilo bat dago, baina guri hau interesate zaigu. Mapa. Klik egiten dugu, eta munduko mapa bat agertzen da. Kolore batzuk gorriz, berdez, eta bar. Guk ez dugu kasu honetan munduko mapa nahi. Beraz, pertsona luzaturi ematen diogu, eta honen barruan, geodiagrama, honen barruan, lurraldean klik egin eta Europa aukeratuko dugu. Eta, giratu orain, zer agertzen zaigun? Europako datuak agertzen dira. Eta nik kursorea gainean pasatzen baldin badut, adibidez ikusiko dugu, Errusiako bizi itxaropena 25 urtekoa dela. Alemaniakoa 80koa. Britainia handikoa 50koa. Hau da, hemen jarri ditudan datuak, hemen txertatu dizkit. Ados, gainera guk, nahi izan ezkero, kolorea aldatu dezakegu, horrela argiago ikusten da. Bai? Bestetik, interaktiboa da. Beraz, guk hau beste web orri batean txertatu nahi dugu. Horretarako, 3 puntu hau ematen diegu, eta hemen aukera ezberdinak agertuko dira. Irudi bezala gorde nahi bali dugu honi emango digu, baina ez du zentzurik, ze guk argitaratu egin nahi dugu, publikatu egin nahi dugu. Beraz, horretarako, argitaratu diagramari ematen diogu, eta esteka eta kapsulatzea agertuko zaigu. Estekanarekin nahikoa da, kapsulatu dezakegu, baina kasu honetan estekarekin nahikoa da. Beraz, estekari ematen diogu eta argitaraturi ematen diogu. Aceptar, noski baietz. Eta berak oraintxe bertan, esteka bat sortu dugu. Guk esteka hau, kopiatu egingo dugu. Kopiatu dugu, eta, noski, interaktiboa denez, nonbait igo bar dugu. Kasu honetan nik adibidez, geniali honetan igoko dut. Izarra hartuko dut, eta hemen klik egin da, esteka txertatu egingo diot. Guardari ematen diot, eta orain begiratu, aurre bistari eman da, gure mapa nola ikusiko den. Kasu honetan, hau da, klik egiten dut, eta hemen agertzen da gure mapa, interaktiboa guk sartutako datuekin. Polita baietz? Beno, hasi praktikatzen.